Argiaren podcastak. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Kaixo, ongi etorri Menda bikoitza podcastera. Hemen gara gure 18. saioa egiteko prest. Hemen mikrofono aurrean Garbiñelarrea, baino baita Eneritz Arzailos ere. Kaixo Garbiñe eta kaixo entzule guztiei ere. Bueno, gaur gai gordin batekin hasi behar dinagu, gai gordin bat aukeratu dugulako, baina aldi berean hausnarketarako bidea eman digun gai bat, tubix bat edo zuaitzen eguna zarituko gaitun. Gero isilean pasatzen den gaitz bati buruz edo pasanaiko genukeen o litzateken gaitz bati buruz eta gaitz horrentzat oso aproposa den sendabelar bati buruz hitz egin nahi dinagu, bostorriari buruz. Bostorria esan da askok, akaso ez dinete asko horik ulertuko, baina almorrana belarra esango bagenu hori ja oso ulergarri, gelditzen zaigun. Orduan, gaur landare hori aukeratu dinagu. Eta, gomendio proposamen edo aholkuan, gauza sendagarri bezain goxoa aukeratu dinagu. Hartzidura bat, limoi, jengibre eta estiz egindakoa. Aurreratu duen sarreran gai gordin eta serio batekin hasiko garela, urte eta piko daramaguia irudi oso gogorrak ikusten, telebistan irratian entzuten, Palestinaz ari gaitun, baina modu bitxi batean hurbilduko gaitun Palestinara egutegi juduari begira, ezta? Bai, alaxe dunen eritz. Honek ematen ziren niri alako egonezin bat, ez? Etzekinat, 14 hilabete direni, bereziki telebistan ikusten dudanak, sare sozialetan ikusten dudanak asaldatzen natxin, ez? Eta bazirudin, hemen hilabeteak aurrera dijoaztila, eta gai hau agendatik, erortzen den, tarteka alegin batin berraz egon ontaz hitz egiteko, ez? Eta gure begi aurrean gertatzen ari den genozidio honen aurrean, nola egon geldiri, nola egon isilik, ez? Eta hau sendabelarri buruzko podcast badun. Eta orduan, esaten jat, han ere egongo dira sendabelarrak zuntxiketa ikusten dudaneanik, pentsatzen jat, hor sendabelarrak ere txikitzen nahi dira, ez? Dena, are ditun zuntxitzen, ez? Dena. Bai, lurra, bera. Lurra, bera, bizia bere dimensio guztietan. Orduan, banik, eske palestinarrei zer esan, ez? Badun impotentzi sensazio handi bat, urtebete dun, nik argiarako idatzen inen artikulu bat, justu ontaz, tu bisbaz zuaitzen eguna. Eta urtea itera zien, eta zeukane sensazio txar berbera, are ezpada txarragoa. Orduan esan dinat, podcastean ontaz hitzen behar dugu. Emate igulako aukera baitare hausnartzeko gure egutegiaz, ez? Ni ez naun politikan eta nazioarteko politikan aditu inola ere, orduan ezin dinat jaki, gerra honen gakoak, beste batzuei utziko zina eta hausnartzea, gai hori. Baina begira jarriko naun, otsaileko ilargi beteari. Otsaileko ilargi betea urten otsailak 13an dun, eta tubix bat dun zuaitzen eguna, otsaileko ilargi betearekin ospatzen dena. Jatorrian pagano izaerako jai badun, baina egutegi erlijiosoan juduek ospatzen dutena. Beraientzat, 4 urte berri zeudene. Irudikaitzan 4 kanpaika da, 4 gabon. Ez dizkina nahi irudikatu momentu honetan. Urteak 4 gabon izatea, ez da? Lako moduko gauza badun. Baina naturaren bizi berritzeari edo piztua aldi horri oso lotutako zerbait, ez? Ilargi betearen jai hontan, bazirudin natura pizten ari dela, naturaren fruituak, haziak, ernamuinak badoazela gora. Arbolek duten barroko izerdi hori gorantz doala. Orduan, zer aurkitu ninan, jai batetik oso jai polit bat, naturaren festa bat, aire librean ospatu behar duen, zuaitzak landatuz, eta norberak bedeinkatu behar din. Hau da, etzeagon apaiz bat, ez? Kategoriarik behar, edozeinek rabi bat, koen bat, ez edozeinek, aur batek, edozeinek zeukan arbola hori bedeinkatzea.
bedinkatzen duen arbola sendoa, noblea, emankorra izan dadin, fruituak eman ditzan. Orduan, fruituak gogorarazteakoan, beraintzat garrantzitsua duen, ez hitzez esaten dena, baizik praktikatzen dena. Eta hau azpimarratu nahi dinat, ez? Den fruituak jatea. Orduan, zazpiaren numerologia garrantzitsua duen beraientzat, orduan, zazpi fruitua hautatzen dizkinate, naiz lehorrak, naiz freskoak, orduan, pikuak, datilak, granadak, mahatxa, tokatzen dena, Baina, behiratze jai polit, fruituak edo frutak jan, zazpi, jan eta kantatu, eta arbolak landatu. Eta zuaitza landatu. Eta bedeinkatu. Bedeinkatu. Ostra, nahiko nik enolako jai bat. Eta hori izatea jai egun, eta izatea urte berri bat naturari erreparatzen diogulaik, ez? Claro, hau zion jasota beraien toran, beraien guretzat testamentu zaharra den liburuan. Eta hor aurkitu dina gauza bat, esan dina, bira, hau palestinarra izin dit, esan baina juduei bai. Eta hemen, erlijioa baldin badun hain sakratua ez, eta erlijioaren izenian ari baldin baitun genozidio hau egiten, arrazoi askoren artean, baino bat badun erlijioa ez, berai gogorarazin behartzaien. Bira, zuen liburu batean irakurri dute, hau ez da nik asmatua, Deuteronomio 29. Eta behar baldin badu bi aldiz eta ni errepikatzearen alde. Bira, arbolak eta, hau esaten di lege biblikoa duen, arbolak eta basoak ezin dira suntzitu ez da gerra garaietan ere. Eta are gutxiago neguan. Negurik gordinenean, barruan duten bizi indarra esnatzen hasiko delako eta hemendik gutxira barruko izerdiak gorantz hasiko zaielako. Hau dun, debeku bat gerra garaietan zer ez duten egin behar. Eta bereik bete beharko luketena. Palestinara begiratu besterik etzagon jakiteko ez direla araua edo, legea betetzen ari. Eta nola gaina, ez? Orduan, nik hau ere lehen hausnartu dinagu, ikuste ditudan irudietan, beti esaten duen begirade hiritarra dela. Eta ikusten jat begirade hiritarra hori baita gerrako responsaletan ere, ez? Irudiak ditun hirienak, eta ulertzainanik, hiria ospitala, eta dudari gabe suntxiketaren tamaina bat ikusten duen hor. Baina lehenengo sektorea nik ez dinat ikusten. Tartean baina agertzen duen, olibo bat eraisten nola idien, eta persona heldu bat olibo horri helduta, ez? Eta oliboakin batean nola hilduten emakume bat, ez? Orduan, ez dizkin hau ikusten, ez olibondoak, ez datilondoak, ez fruitu arbol asko eta suntxiketa hori nola ari den gauzatzen. Ni begirada hori faltan sumatzen dinat. Orduan, gogorazpena iterakoan aizue, ezin duzu hau egin, eta gaina zuen legeak esaten dizue, arbolak ezin dituzuela suntxitu, Niretzat personak lehenagokoa ditun, baina guk ez daukanago gure erlijioan olako arau bat, eta beraiek bai. Eta lege horrek zertzion, araua edo lega ez badun betetzen, zer gertatzen zain? Galdera ona. Zer gertatzen, bira, nik esatezienat testamentu zaharra, hau ez du kristautasun eta judutartasunan arteko inongo leia, baina testamentu zaharreko jainkoakin argibili. Testamentu zaharreko jainko zakar bazan, beldurra sortu, nik ikasenean beldurra uki barzitzaiola jainkoari. Zigorrak ditun izurriteak, gaitzak, maldizioak eta gerrak. Belaunaldi askotan. Eta maldizioiek ditun juduentzat. Orduan, beraiek eragiten ari dian hori, berain jainko arduratuko duen beraiei hori ekartzeaz. Orduan, zuek gogoan matizaren zateko inbeste siniste baldin mazue zuen jainkoagan, eta zuen jainkoa bere hitza betetzen baldin badu, hemen kristona etorreko zaizue. Naturak ez dut uste zigortuko zaituztenik, baina zuen jainkoaren hitza benetan kumplitzeko bada, alako fedea badaukazue, kontuz, zerra izaeten egiten. Hoxe du nere ekarpena. Beraiei begirarazi, beraiek egiten ari dien hori, justu, niretzat jairik politenetako bat izatea dauna, nola ari dien erabat desbirtuatzen da justu kontrako egiten. Ez dinat uste hori egiten ari direnetako inork entzungo gaituenik, baina hemen gelditzen duen gure aletxoa botata airera. Den lehen esan dinat impotentziatik eta frustraziotik eta ezinetik egindako zerbait. Baina, etxeagon jakiterik, ez? Gure arteko konexio mailak benetan batzutan bitxia ditun, eta nik hausnarketa hau ez dinat besoa gurutzatu da gelditu nahi, hau irakurri nuenean iritu zitzaidalako aitzue, zuen buruari begira jozue, zuen jainko zoragarri hori, ez? Bere izena nahi bazarete gauzak egiten, zuek zarete lehenengoak legea betetze ez duzuenak. Eta hemen jai zoragarri badaukazue izan zaitezte olak mesedez.
Eta orain pixka bat gurera begira jarrita esan duen jai zoragarria dela, jai paganoa, Bai. naiz eta egutegi erligioso baten baitan dagoen jai bat izan, guk ez zaukanagu horrelako jairik? Etzakineat, niri pentsarazi egin zaidan, hemen adibizetzion sinagogarik, eta etzion, ez jain, ikusten duen, zentralidadea zuaitzaren adun, eta naturarena. Eta horrek badin leku propio bat eta urte berri bat bezala ulertzen duen. Hemen ardo egunak, sagardo egunak. Bueno, oie ditun, zesango niat, lekuan lekukoak, baina gutenok komatxo artean behartuta gauden hauek, zesango niat, Zainazio eguna zergatik da jai, ez? Hainbat probintziatan edo zergatik ospatu behar dira kristautasunari lotutakoak. Hau, Gabonen inguruan egiten dina osnarketa, baina ez gaitu kontuatzen, aste santua zertara dator. Santua alda. Jesukristo hil zutelako hor denok hartu behar dinagu etenaldi hori. Bai, udaberriko zerbait egingo du, udaberriko oporrak, kaso bai, ez? Baina eske guazen denei begiratzera. Ni garbinen haun, eta netzat sortzez garbiaren jaia, abenduak 8an, Durangon izate gaitu nia beti, baina beti sentitzen dinat. Hemen konstituzioaz daukagu kexa, ez? O konstituzioan kontra, eta sortzez garbian kontra, ez aldago feministan bat, ez? Osea, noiz hasi behar dinagu, desera ikitze prozesu hontan, eta ez ditun egun bat, eta bi, ditun, ia gure atxedenaren, antolaketa egite duten egun zentralak. Bueno. Hor gelditzen duen, hausnarketa, eta pentsa ezala jendeak ea ze jai egun nahi dituen. Menda bikoitza, 2 astelenean behin argia.eusen. Bueno, eta gaurko sendabelarra aipatzerakoan, bostorria esan da agian jende askori, niri behintzat, nik ez ninan ezagutzen, baina almorrana belarra esango baninan, ziur norbait jarriko dela gomendio milagroso baten zain. Bai. Duda gabe. Nire itzau farmazian bertan ere remedio eskatzen duenak ahotsa jeitsi egiten din. Baju, ez? Baju, lotxatan, eta aitortzea kosta egiten duen. Eta jende askok. Claro. Oso ikoa duen. Beira, urtarrila amaieran esango dinat, oraindik badagoela jendea, Gabonetan egindako gehiegikerietatik gaizki. Ordaintzen ari dena. Bai, buelta eman ezin diona. Eta, bizitzan zehar, maila ezberdinean, baina modu errepikakor batean, larritzen zaion egoera bat. Eta 5 horri esan da, laguntzen din landare identifikatzen, espredun landare bat 5 horrikoa. Eta alaxe dun, 5 horri berde dizkin, landare, errexe edatzen duen landare baden, horizontalian, lore horiska bat din, aiena bat duen berez, eta nik bazter guztietan ikusten dinat. Orduan, benetan arazo hau duenak askotan ikesan duen, ez? Erremedio miragarri bat nahi izaten din. Bueno, miragarria ez zerretziago nere ustez, baina hain espezifikoa dan landarerik ere gutxi, eta hau duen justu espezifikoa ontarako xe. Orduan, ikuste dinagu tanino asko din, tanino guztiak beti ditun astringenteak. Orduan, hau duen berez zirkulazio sistemaren arazo bat, uzkian bueltan dauden zainak ditun, ondatzen nahi dienak, puztu edo onditu egin dienak, orduan, honekin godin, bere lekura kartzen lagundu, ez? Hoxe din. Hau edatea bazeagon, xeritako bainuak egiteare hona dun, litro pare bat urretan infusioa egin, landare lehortuakin, balio din ostoak, txortenak, lore aukiko balu loreak ere bai, dena lehortuta. Infusio kargatu xamarra egiten duen, eta ura oso bero ez dagoenean, hor eserita egonda, ur hortan, horrek, alako urgentzia baldin badu norbaitek momentu puntual batean, horrek lagunduko din. Bai, alako eragina din. Bai, azkarra dun, oso azkarra. Orduan hau beti danik erabili izan den hortarako. Eta gero, horri infusio konzentratu egiten duen aplikazio lokal hori egiteko, ez? Batzuk nahi izaten dine hori oztu edo, gasa batzuk busti eta aplikatu. Eta askorentzat hori ere kanpo erabilera xumea esan dezagun, nahikoa izan duen. Niretzat infusio pixkat harinagoa edaten badun aldi berean, barrutik ere ingo di lan hori, eta biak batera ondo juten ditun. Baina ederren adun, ukendu egitea. Oduluzkietarako ukendu bat egitea, oliba olioa, bostorri ostota adarrak, hemen adaxka hauek fresko jarriko niken, eta, 100 mililitro olio beratu, eta gero 15 gramo erlearkizari ipini,
kristalezko ontzi batean, gogortzen zaigun arte utzi bertan, eta horren aplikazioa egitea egunean behin, 2 aldiz, batzuk oherakoan, beste batzuk komuneko buelta indagero, aplikazioa norberak ikusten din, arazoan sintoma larrienak bere hone etorri arte. Orduan, asko gauza gehiago egiteko gauza ez duen, baina oso espezifiko duen eta oso azkarra. Eta justu gaizki dagoen batek hori berdin. Bai. Bueno. Bai, norbaitek probatzen badu, funtzionatzen badio, edo ez badio funtzionatzen, eta kontatu nahi badigu, eta animatzen bada, lotxak usatu eta kontatzera, gustora jasoko dinagu ez horren berri. Uste animatuko zaigunik. Bueno, agian matematik ariketa egin nahi din, eta izango duen baten kontatu. Oso eskertua, lehenengo aldiz jende asko, emakume askoren kasua dun, erditu ostean izaten dutena. Oso arrunta dun. Eta ziur, entzuleren bate ongo dola, galdera hori daukana, ez? Hau erabili aldaiteke, orduan aldian, erditu ostean, noski baiatz. Orduan, apenas kontraindikaziorik, barne erabileran ikusten dinat askontzat ez dela insegurua, idorgarria izan litekelako. Eta askotan, justu idorreriarekin lotutako kondizio badu, almorranena. Orduan, infusio hartzekoetan asko zarinago hartu behar duen. Eta epe motzean, baino ukendu egitea, askorentzat salvazioa izatea ziagon. Eta almorranarik ez duena, agian katarroa jota edo hotzeriak jota zagon. Justu podcast hau grabatzen ari garen aste honetan, nire inguruan behintzat, denak gaixo zauden eta oraindik ziur urtarrilak 27 gaur norbait geldituko dela, oraindik gripearen, katarroaren arrastoak dituena. Gaurko gomendioa horren aringarri moduan? Bai, horren aringarri moduan, baina aldi berean, beti sendabelarren inguruan ari garenean, ematen din beti gaixotasun klabean ari garela, eta noski helburu terapeutiko bat zeukanagu ez, guk ez dinagu bereziki bilatzen goixoa izatea, edo jendeak hartzerakoan gozatzea, edo atsegina izatea. Gaurko hau, badu nolako erremedio bat. Orduan, entzuleren bate hongo duen, izugarri gustatuko zaiona, eta ez duena utzi nahiko, eta, Nikolakotan... Adikzioak sortuko ezkinago. Bai. Igual bai, Baina, Nikolakotan esan adinat, adikzioa, nik ez niken hitz hori erabiliko, baina, alako pozik, eta hartzen baduzu, eta ez baduzu utzi nahi, zugan zerbait egiten ari den seinale da, ia beti. Ermedioa zein den hasiko gaitun lehen da bizi. Jengibrea behar dinagu, freskoa, lehorra ez, limoi bat behar dinagu, eta eztia. Limoiai eta eztiai buruz, ohar pare bat. Limoiak izan behar din, limoia, ez limoi kimikoa. Piskat nekatu egin haun ekologikoa eta biologikoa eta hitzauek esaten, azpimarra egin behar duen alako, benetan ona den gauza bat, ona izatea justifikatu bezala egin behar duen. Eta aldiz, munduko fruteria guztietan, munduko esateinat exageratuaz, akaso egongo duen fruterian bat ez duna hau egiten, argizariz eta, tratatutako limoi bat erabiltzen baldin badun, ez din balio erremedio honek. Hartzidura bat egitera guaztin, eta azalean dauden gehigarri hoiek ez luketenak zertan egon, hoiek ondatu egiten dinate prozesu hau, eta zapore txarrak erantzi. Orduan, norbaitek olako limoi batekin egiten badu, ez niken hori jan ere egingo. Azala behar dinagulako eta parte txuri hori ere behar dinagu. Jengibrarekin berdin azala behar dinagu. Orduan lurra izan ezkero, zepilo batekin kendu, pixka bat garbitu, baina ez zuritu jengibrea. Biak iten dizkinagu txikitu. Nik limoia iten dina xerratu fin-fin. Borobilean, gustatu iten zaidan olaitea, baina batek finago, txikituago, arazori gabe. Eta jengibrea zatitu baino, labanakin baino nahi dagoinat birrintzea. Ondo birrindu, railatu, azalda guzti. Eta bi hauek egiten ditun tartekatu. Hau da, lehendabizi kristalezko ontzi batean, baina ontziak izan behar din hermetikoa. Ez tapa roskaduna, baizik, goma duna hauetako bat, itxira hermetikoa, jarri bartzaion. Orduan, limoi bat ipini, jengibre xerratua, birrindua, beste limoi xerra bat, kapak egiten dizkinagu. Eta goraino betea daukagunean, hasi eztia ipintzen. Eztia bota. Bai, eta eztia, klaro, askotan eztia oso gogorra izango du,
ze esti mota den, nik bertako esti bat bada, berdintzaian 1000 lore esti bat, ez dinat bezitasunik ontarako behar, ez? Batek gustako duelako estiren bat, abiaz nahi, azken aldean hau egiteko akaziarena gustatzen zaidan, oso mea, leuna. Hori izan berreinan, komeniko duen ez dia me xamarra izatea. Bai, bestela oso gorra badun, ingo dun, Maria baino batian berotu, ez dun komeni, ez dia asko berotzeik, 40 gradutik gora ez geniken berotu behar inoiz. Testura egokia izateko berotzen baldin badun, ez? Naizta Maria bainoan izan gero berriro ere gogortu ingo zain orduan aukeratu bestelako esti bat, akaziarena, oso gardena, bueno, adibide badun, ez duen derrigorronekin zertan egin. Importante duen goraino betetzea, aire burbuilak eta sortze ditun askotan, orduan utzi pixka batean asentatzen, eta ez erdiraino, goraino bete dugunean, itxi, hermetikoki. Bueno, horrek aste bete, 2 aste, gehienez nire ustez 3 aste. Bazion jende hilabetean dauzten duna. Denbora askoan uzten baldin badun, hartzidura fenomeno bizi badun, gasa sortzen din, burbuilak, orduan horrek gainezka egingo din, seguru asko, lertu ez denat uste. Baina gainezka egin bai. Orduan, azpian platertxe bat beharko din, edo, nik 3 aste baino gehiago ez denat uste, sukaldeko armairu baten barruan, Eta gero, iragazik gabe jaten dun. Nik bertatik hartzen dinat koilerakada bat, eta, bueno, birrindutako jengibre hori, erabat ja desegina ziagon, limoia konfitatu egiten dun, testura ez dun lodia, testura harinagoa dun oraindik, eta dun karamelu bat jatearen pare. Jan egiten dun. Egunean, koilerakada txiki bat, nik esaten dinat albaldin baun. Eta aguantatu. Haundi bat ere gustora asko jango niken. Barauri goizean, bai. Bazkala aurrean, bai. Gauza bat ez du nahin behar. Eta dun, ogiaren gainean ipini, eta bestelako irin gauzekin da ez du nahaztu. Irinarekin ez nahaztu. Ez, utxik. Galleta bat, askotan tentagarria dun, baina botika helburua izan dezan, bera utxik hartu behar dun, esaten dun, lagungarri bakarra norbean txistua izan da dela. Orduan, erremedio oso erresa dun, nik hemen proba gehitea arren, ez? Noiz ipini izan zionat plantaina. Plantaina plantago lanzeolata, osto luzea, plantaina arra, fin, xeetu, labanakin, eta azpian ipini izan dinat, landarea ea zerreiten duen, hau xarabea egiteko erabiltzen dinagu. Orduan, ematen zion, baitare fermentazioa hartzidura asko hobetzen din, eta botika helbururako niretzat iragazi gabe ondo jatea zeagon. Landare zati horiek gero baitare jan egiten ditun. Eta hau esan dinagu, katarroa, otzeriarentzat, beste C vitamina, bai, asko. Bira, esan ditunan denak, katarroa, otzeria, mukiak, eta mukiak arnasbidetan, baina baita ere lixeririk eta aparatuan. Orduan, ikusten dinagu aixe, egunean 3 aldiz katarroa, otzeria, faringitisa, muki asko, naizta zirudin katarroa sendatu zain, baina oraindik muki asko gelditu zainez. Bueno, egunean 3 aldiz egon hartzea. Pertsona heldu batek koilarakada undila, zeukan hartzea. Orduan ikusten duen, muki hoien kanporaketa eraginkorra egiten dula, baina baita lixerik eta aparatutik ere. Orduan, tripak nahaztu baldin bazaizkin, edo tripetatik aizkibili baldin baiz, askorentzat hau ez du narnaz bidetako. Digestiorako ere laguntzen din. Bai, hori duen. Ta gero zaporez, hartzitu guztiek hain justu STM-eko mikrobiotari badin eragin bat horre, lagungarria duen, ikusten dinagu berezeki antura gutxitzeko dela, antura tratatzen duela, eta esteetako antura tratatzea beti duen, ideia hon bat. Orduan, errexa egiten den erremedio badun, epe oso luzean daukan egitea egunean behin hartuz, eta alare onura hori nabaritu. Epe oso luzea urte erdi arte duen, 6-8 hilabetean daukan hartzea. Orduan, nik zaporez gozoa iruditzen zaigun, karo estia dauka, karo oso gozoa da, bada gozoa aurreneko momentuan, baina ondorenean azidotasun hori din limoiaren parte txuria mikatza edo mingotxa dun jatorrian, eta gero jengibraren bizitasun hori, edo pikantia. Orduan, komplexua dun zapore aldetik. Ta hartzitu guztiek beti badine puntu azido bat, ez? Orduan, niretzat oso gustagarria dun, oso errexa egiteko erremedioa dun, eta oso eskergarria ere bai. Onarte, gaurkoa, gogoratuko dinagu 2 astelenean behin duzuela entzungai Mendabikoitza podcasta, argia.eusen eta bizibaratzea.eusen, eta talen esan dugun bezala idatzi nahi digunak Mendabikoitza, abilduargia.eus elbidera ere,
beti izaten dugu, eta bidali ditzala bere proposamen, ekarpen, iritziak, nahi dutera. Aurten ere segin edinagu, podcastak grabatzen, eta gaiak guretzat oso ongi etorriak ditun. Hori da. Eta hemen txutziko dugu, eta hemen dibi astera itzuliko gara. Ondo izan? Urren arte. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.